as there's music, I'll keep on dancing. Bideo hontan, Bayonetan nola jolasten den azaltzea dut helburu. Ez ditut aipatuko jokalari guztiek azkar harrapatzen ohi dituzten gauzak. Ezta ere jokoaren mekanika komplexuenak. Jokalari berriek kontuan hartzen ohi ez dituzten oinarrizko mekanika batzuk azalduko ditut. Botoiak zoro moduan berrintzetik, erabaki zentzudunak hartzera igarotzeko urratsa ematen laguntzeko. Bayonetak konbo zerrenda handia eskaintzen du. Hain handia, jokalari asko kalde batera uzten dutela, beti botoi bera zapaltzera jotzeko. Ukabilka den konbo hau, ondo dago, baina jokoa interesgarriagoa da erasoak nahita hautatzen dituzunean. Kontuan hartu behar duzuna hurrengoa da. Ez dituzu zerrendako konbo guztiak ikasi behar. Bat bakarra ikastearekin nekoa duzu, eta presa zaudenean hurrengo ikasi. Edo ez? Konbo bakarra ikasiko baduzu, honako hau apartekoa da, ukabilkada ostiko ukabilkada. Erraza, azkarra eta proposa egoera askotarako. Behin konbo hau dakizula, bi aukera dituzu jada, bata bizkorra eta bestea, bost ukabilkadena gogorra. Konbo gehiago erabili nahi badituzu, honako hauek dira aipagarriak. Honek, etxaiak goruntz jaurtitzen ditu. Honek, bi Wicked Weave ostiko dauzka. Eta honek, arerioak lurreratu ditzazke. Bide batez, praktika modu hau erabili nahi baduzu, select botoia sakatu behar duzu jokoa kargatzen dagoen bitartean. Baita ere, konbo zerrenda edozein momentuan begiratu dezakezu menu hontatik. Bayonetan nahiko joko kaotikoa izan daiteke, beraz, zergatik ez dugu atsedena hartzen, lasaitzen, eta hurrengoa erasoa bota aurretik, itxaroten. Erasotzen duzunean, botoia sakatuta uzten baduzu, Bayoneta tirokatzen hasten da. Honek modula sailago batean jolastea ahalbidetzen dizu. Zure hurrengo mugimendua zein izango den pentsatzeko denbora uzten dizu. Tirokatzea, jipoitzea bezain eraginkorra da aingeruei aurre egiteko. Beraz, ez pentsa modu hontan min gutxiago egingo diezunik. Bayonetaren arma guztiek daukate funtzioren bat botoia sakatuta uzten duzunean, baina pistolak dira erabiltzeko errezenak, eta nere gomendioa jokalari berrientzako. Saiatu botoiak sakatuta uzten konboak egiten dituzun bitartean. Askoz errezagoa data horrela jolastea. Herriak haserre erantzun zuen. Aizu, aingeruek etengabe erasotzen naute, ezin ditut konboak bukatu eraso baten bat saiestu behar aurretik, eta are motelago erasotzea da zure gomendioa. Eta orduan lainoak alboratu eta zeru oskarbitutik Hideki Kamiya agertu zen esanez. Dotsu offsetu! Dodge offset teknikak konboak mostu barik saiestea ahalbidetzen dizu. Tirokatzen zauden bitartean saiesten baduzu, konboa jarraitzeko aukera izango duzu. Ezinbesteko teknika, konboen amaieran egoten bait dira eraso gogorrenak. Nahi aina alditan saiestu dezakezu erasotzen jarraitu aurretik. Ezagutza honekin nekoa duzu aingeruei aurre egiteko. Gogoratu, puntuazio sistema garatzaileen ahalegina dela jolasteko modu interesgarria sustatzeko. Beraz, urrezko sariak baino arrizko sari gehiago lortzen badituzu, ez kezkatu ondo pasatzen duzun bitartean. Joko hauek hainbat alditan jolasteko pentsatuak daude, eta puntuazio sistemari ez diozu jaramon handirik prestatu behar lehenengo aldian. Hau izan da guztia, sorte on, eta zoazte pikotara.